eta etorri geha. Lehen, guztak entozela, komentatzen egon geha nola sortu zen, askoko ikia denak egingo zute, baina 86an estizio ondoren, Zauzko alderrikide batzuk eskatu zioten Xabier Arzailusei bertan uda pasatzulako familia egin baia behar elkartzeko modurik egon zan, estizio ondoren. Eta hasi ziren, bilera batzuk, eta azkenean Antonia notan bukatu genuen, eta gero hemendikan beste toki batzutara, baina atza berriz, ez dakit eguraldia edo alerta tarteko, hemen gaude. Da, bueno, zorionak eta eskerrik asko onuntza etortzeagatik, zatik kurso amaieran gaude, eta behintzat Euskadi Burubatzarren artean, burukide garen artean, hausnarketa batzuk egin ditugu, eta baita ere, esan dezakegu alderdi eguna oso gertu daukagula, eta atzea berriz, berrindartuta martxan jartzeko alderdia garaia txibela eta aukera aukiko dugula guztiok. Beraz, alderdi eguna gonbidatuz hasi nahi dut gaurko egitaldia. Nik bizati ditut. Eta batek esango dut zergaitikan, lehenengo zatia alderdi barrura, begira, hausnarketa batzuk, ez? Alderdi barrura egin behar baldin zeatik komunikabideen aurren. Bueno, esan beharrekoa, nik uste ulertzeko modukoa dela, eta gutako bakoitzak badaukagula, halako momentu, bueno, zain bat pasatzen nahi geranen sensazioa. Ez gaude eroso. Galdetzen diogu geure buruari ze gertatzen ari da, ze gertatzen ari zaigu. Eta ez gaude, herri babesai dagokionez, aurreko garai batzuetan bezain indartsu. Ez? Komunikatatu da. Oinabardura badaude, excepzioak ere bai, baina erabaki estrategikoan asmatzen duen alderdi politiko batek arazoei aurre egiteko gaitasuna duen alderdi politiko batek gaitasun hori eduki dugu eta zergaitikan atzeraka da hau elektoralki egia da gizartea aldakorra dela baita ere baloreak aldatzen doazela nik uste pandemiaren ondorioak ere nola baite danak sufritzen nahi gara bat, eta niretzako hor nabarmen gertatzen nahi den gauza bat da, balore komunitarioek ez daudela apreziatuta. Balore komunitarioak atzera egin dute, eta abertzaletasunaren zat balore komunitarioa ardatza da, eta geroz da egoista gara, gutako bakoitza. Banan, eta abertzaletasunak bere proiektua aurreratan nahi badi badu, balore komunitarioa zaindu behar ditu. Eta hor ez gabiltz oso ondo. Arazoak pilatu egin dira. Eta populismoari ateak zabal-zabalek jarri dizkiogu. Da hemen, populistak ez daude munduan zehar bakarrik. Herriko populistak ere baduzkagu. Da ez diegu aurre egin behar bezala. Batik bat, alderdian kargo dugunak. Alderdikideak, bakoitza bere lanean dagoen alderdikide horrek, bere tokian nahiko lan badu, eta bere iritziak ere azalduko ditu. Baina alderdiaren egitura osatzen dugunok, berdin da, Jaurlaritza, Diputazioan, Parlamentuan, Batzar Nagusietan, udalkide alkate izan. Ez diogu behar bezala populismo hori aurre egin, eta nik uste eta alako konfiantza batetan utzi ditugu arazoak gaiztotzen. Da arazoak gaiztotzen dinean usteldu egiten dira. Eta sensazio bat transmititu nahi izan dute populistak, eta lortu dute. Eta garbi eduki behar dugu, histori guztionetan, herritarrak ez dutela kulparik ardura gurea da. Ez diegu arazoei aurre egin behar bezala. Da hori gestiogintzari dagokionez, bakoitza bere herrian, bere tokian, bere arloan jakingo du nola eta begiratu. Beraz,
zer gertatzen da, zer gertatzen zaigu horrekin, badirudi gure sinesgarritasuna edo gugan zegoen eta dagoen fidagarritasuna ukituta gelditu da. Eta hala da, ez dezagun ukatu, hala da. Baina errua herritarrena ez den bezala, askotan, batuko zeate, aipatzen nuela, da dudala, mitinetan, euki genezaken gaitzik larriena, gu bezalako alderdi batentzat, hauteskundek irabazten dituen alderdi batentzat, gaitzik larriena zela komodismoa. Komodismoa. Da komodismoa da komodidadea eta egoismoa. Eta nik ez dut esango kutsatuta gaudenik. Baina komodidade batean bizitzen ohitu gara. Pentsatuz, agintzen gaude, gestionatzen gaude, gauzak ondo doaz, da herriak, ez dauka beste erremedioen gu bozkatzea baino. Ez da horrela. Da herritarren zati batean bintzat esan du, hori ez da horrela. Eta lehen aipatu ditut, balore komunitarioak, edo individualismoa, askotan esan dugu, geroz da nabarmenago gelditzen ari da, importantzi gehiegi, o gehiago daukala, personarentzat ni eta nerea, nirea, gu, gurea eta guztiona baino. Eta alderdi politiko batek, alderdi abertzale batek, balore komunitarioak zaindu behar ditu. Gu, guztiok eta guztiona. Hori izan behar du klabea, edo zein politika aurrera ateatzeko. Eta erantzun kidetasunez, instituzioen arten, erakundeek ezin dute lan egin elkarri bizkar emanda. Aurrera begiratzeko eta arazoa konpontzeko elkarlanean aritu behar da. Eta Eusko Alderdi Jeltzalea bokazio horrekin egon da. Nire nahi zuen bestek ardura dituzten esaten hasiko. Baina garbi dagoena da, herri honetan etxekaltearen politika egiten duen indar nagusi bat dagoela. Eta ez zegoela eta ez daudela, etorkizunari begira, arazo guzti horiei erantzukidetasunaren eskutik irtera bat emateko. Eta kontutan eduki, gizarte ereduei dagokionez, nolako baloreak, halako gizarte eredua, eta halako nazioa, eta gu abertzalea gara. Abertzale gizarteak zesan nahi duen badakigu. Beraz, panorama hau, zakit autokritikak egin, eta horreikoa da. Batzuk esango dute, ez dela esan. Zuen lasaitasuneko, honek konponbidea dauka. Konponbidea dauka. Nundik hasita, arazo eta desafio estrategikoei lidergo garbi batetikan, abiatuta, herri erabakiak zainduz, bilatuz eta aplikatuz. Herri erabakiak, Eusko Alderdi Jeltzaleak hartze ez bali maitu, gidatze ez bali maitu, herri erabaki horiek inork ez ditulako hartuko. Beraz, konponbidearen lehenengo urratsa hortik dator. Eusko Alderdi Jeltzalearen lidergotikan herriari egia esan da. Egia esan behar zaio herriari. Nun dauden, ze arazo ditugun. Arazo honek ze atzerapen suposa dezaken. Ez daukagu estali beharrik. Egia esan behar zaio. Badakigu ze baliabide ekonomiko eta giza baliabidea ditugun. Herriari egia esan. Lehenengo urratsa lideratzeko egia esatea herriari. Eta erakundeen gestio gintzan eraginkortasuna. Eraginkortasuna. Ez utzi udaletxe batea, edo berdin zait erakundeta iristen den arazo bati, konponbidea baldin badauka, konponbidei eman gabe. Konponketa aurkitu inbehar zaio. Ez du balio, esatea, ez, etor zaite, ikusiko dugu, ez, honek ez daude irtenak. Herritarrei, taldeei, gizarte zibilari, arazoak daude neurriak, erantzuna eta konponbidea eskaini behar zaie. Elkar lanean erakundeak
eta erakundeak ez lehian, da are gutxiago bizkarrenan da. Da hori inor egiteko aukera baldin badauka, da Eusko Alderdi Jeltzalea. Proiektu politikoa, gure proiektu politikoa, lau urtean behin, asamblea baten eskutik onartzen duguna, hor ez dago aldaketa hundirik. Abertzaletasunaren defentsan bakarrik gelditu geha. Ezker abertzaleak ez dauka bere lehentasunetan abertzale den proiektu bat aurrera ateratzea. Zenek gidatu behar du proiektu hori? Gu ez bali magara. Edo ezker abertzaleak pausorik eman nahi ez duelako gu lokartuta gelditu behar dugu. 77-tikan, edo aurreagotik, baina 77-tikan onuntza lidergo instituzional politiko hori Eusko Alderdi Jeltzalearena izan da. Eta proiektu politiko horri, dedikatu izkigu urte asko. Guain ze dagokigu. Proiektu politiko hori sendotzea, zabaltzea, aberastea. Eta horretarako herri ekarpenak behar-beharrezkoa dira. Erabakiak hartu. Politikan ez dago bizitzek erabakik hartu gabe. Inor pentsatzen bali badu. Eta iraun daitekela erabakiak hartu gabe, oker dabil. Horrek erabate zaitu paralisira. Erabakiak hartu behar dira. Eta herriak izan hemendikoaz. Eta oker egite baldin badu, aitortu herriari. Zer egin dugun oker. Eta nola zuzendu nahi dugun. Txarra kendu eta ona zaindu. Da abertzaletasuna indartu. Hori da irtenbideetako bat. Zergaitikan, proiektu abertzalea garelako. Da abertzalea izatea, esan nahi du, aberria bere osotasunean aitortzeaz gain da defenditzeaz gain, herritar guztiei bermatu behar dizkiogula gutxienekoak. Eta bere eskubideak, da inor ezin degula baztertuta utzi. Da horrek ematen dio Eusko Alderdi Jeltzalearen proiektuari benetako izaera politikoa eta soziala hori gara du, abertzaleak. Eta kito. Bigarren puntua, kanpora begira. Gero Andonik esango ditu esan beharrekoak, baina garbi dagoena da kanpora begira. Gaur egun bizi dugun egoera honetan zerbait baldin badaukagu, investidura saioak, ez dakiz zer, eta gero komunikabideetan aipatu ere ezin ditudan beste albiste batzuk. Zergatik, gure politikan zenbatean espainolizatu daude, izugarria da. Berdin da, irratia, telebista, kanpokoa edo etxekoa. Notizia dana berdina dira. Da gero da, espainolizatuagoa dago geure politika. Baina horretaz zarretago, garbi dago, gu politika gintzan gaudela, eta kasu honetan, Madrilei begira, gure botoak importanteak direla. Nere galdera da, eta importanteak izango ez bali, egia da, 350 diputatuen artean, 5 diputaduk erabakitzeko aukera izan ezkero aprobetxatu, behar da, noski. Baina herri ikuspegi batetik, baita ere, beste gauza bat aplikatu behar dugu. Hau da, guk estatuarekin daukagun harreman instituzionala edo lotura egon daiteke estatutuaren eskutik, behaiek ez dituzte onartzen, o ez dute onartzen guk eskubide historikoa ematen diogun interpretazioa, baina hori da, hor dagoena, gure lotura hori da. Baina ez dute betetzen. Eta ez da ezer pasatzen. Da ez dute beteko. Da ez dakit ezer pasako da. Baina ez dute betetzen, behaien borondatea alakoa delako, ez ezkoarena, eta urte askotan, hamarkada askotan, eta bain ikusten dugu zen olako saltoak ematen dituzten,
gure herrian dagoen beste indar politiko nagusi bat ezker abertzaleak sekula santan ez duelako sinistu estatutoan. Estatutoa ez da, sinistu erasotu indute. Porrote egin zezan. Da estatuak gu kontrolatzeko, guri neurri hartzeko, beste pieza hori ere kontutan eukitzen du. Badaki, ezker abertzaleak ez dula ez manifestaziorik, ez aldarrikapenik, ez benetako defensarik egingo estatutuaren alde. Eta azten dianean, xaxi defensak egiten, hankazartzen dute etxebizitzaren legearekin pasadan bezala. Beraz, hor badago dimensio bat, gure politikarako jolastokia estatuan dago. Herri honi bere soberania ukatzen dion estatuan. Da hor jokatu behar dugu. Hor behar da abilezia. Hor behar dute gure diputatuak eta senatariak habilidadea. Herriaren defensa aurrera ateratzeko. Orduan, garbi dago baita ere jauzi berriak emateko garaia iritsi dela. Ezin degulako ordena dagoetan luzea jarraitu. Magina bat urte pasa ditugu. Horregatik paradigma berria ez da Espainian akordioa lortzea, baizik Espainiarekin akordioa lortzea. Da horrek esan nahi du, bi sujeto onartu behar direla. Da elkarren arteko errespetua behar dela. Da Sánchezek hauteskunden emaitzen azterketa zintzo bat egite baldin badu, aitortu beharra dauka, jaso duen boto erabilgarria edo boto útil izaten den hori. Jaso du, hemen, Euskadin eta Katalunia. Batipak. Eta berak momentu honetan, etorkizunari begira, bere investidura aurrera ateratzeko aukera badima dauka, da Euskadi eta Katalunia bozkatu duen bezala bozkatu duelako. Da ordezkaritza batzu hona eta bestena badakigu zein da. Baina batekoz beste, Espainiko Kongresuan daude 25 diputatu abertzaleak. Euskadikoak, Kataluniakoak eta Galiziko bakarrak. Da irakurketa hori egin behar du. Bezala ez du irakurketa zuzena egingo. Eta pentsatzen badi badu, poderean egotea edo hartzea berriz, bere tronoa ziurtatzea dala helburu bakarra, irakurketa okerra egingo du. Da hor, badauka zer esan beharra. Guk gure herriaren etorkizuna bermatzea nahi baldin badugu, etorkizun ekonomikoa eta politikoa garbi dago gure eredu sozioekonomikoa zaindu beharra daukagula. Bertako instituzioetatik hasita eta aldeko tresna guztiak erabiliaz, euskuratuaz, hazkunde ekonomikorako, noski, eta baita ere justizia soziala aplikatu izateko. Baina estatuaren o estatu ereduaren debatea zabalduko bada, eta nik uste zabaldu beharra daukala, alderdi sozialistak, garbi dago gure helburua izan behar duela debate horretara oinarri demokratikoak proposatzea. Oinarri demokratikoak zertarako, estatu egitura ez dugun nazioek etorkizunari begira gure bidea ziurtatu dezagun. Da horrek eskatzen du paradigma aldaketa bat. Eskatzen du errespetoa. Elkar ezagutzaz aparte, errespetoa. Eta hori da guk planteatu nahi duena horretik, debate hasi nahi baldin bada, garbi dagoena da, Euskadiko eta Kataluniako errealitate nazionala aitortzetik etor daitekela, onartzetik etor daitekela, estatu ereduaren eztabaida. Eta estatu eta lurralde ereduari buruzko eztabaidak gure nazio erabakien eremua errespetatu beharko dula. Hor dago, formula bat daude, eskubide historikoak aipatu ditugu, baita ere lehendakariak atzo aurreko urtean proposamenak badituzte bai gainean. Borondate falta dago.
Ez dago borondaterik. Orduan, gure pazientzia mugagabea da. Planteatu beharko dugu, zerbait. Da bakarrik ezin baldin badugu, beste batzuekin hitzartuta noski. Amaitzera nijoa. Guk ez dugu enkajerik behar. Zati beti aipatzen da, nola enkajatzen ditugun euskaldun hauek. Zuaz ezatea enkajatzeko ariketetan, da enkajoratuta bukatuko duzu. Guk ez daukagu enkaje beharrik. Ez dugu galdetzen nola enkajatu Euskadi Espainian. Guna idemuna da, harreman politiko berri bat. Errespetuan oinarriturikoa eta erabaki libretikan abiatutakoa. Hor dago diferentzia. Nik uste gure planteamentua hortik jongo dela. Herri aukerak sortuz. Alda neurrian beste indar politikoekin bat egin da. Da batematek esango du, da bitartean zer? Bitartean zer? Hori gertatzez baldin bada, zein behar dugu? Urtero aldarrikatu, ez da gize manifestazioetan, o komunikabide batetan. Bitartean, herrigintza eta naziogintza. Hemen ez dago atsedenik, herrigintza eta naziogintza. Izaera nazionala eta oinarri demokratikoa. Bi horiek izaera nazionala eta oinarri demokratikoa dira benetako segurua nazio proiektua aurrera ateatzeko. Eta horrek behar du atzetikan etengabeko borondate politikoa. Atzea berriz, makurtuko ez den borondate bat. Mantenduko dena, iraunkorra izan beharko. Da hori, etengabeko borondate politiko hori etorkizuna ziurtatzeko Eusko Alderdi Jeltzaleak eskaintzen du herri hontan. Besteak intermitendia dira. Gaur bai da bilarrez, aurrungoan interesa. Gu izan gara, hasiera-hasieratik borondate politiko horren atzetikan herri honen eta gure nazioaren, Euskadiren etorkizuna bermatu izan duen alderdi bakarra.